Kaixo, Nektaria Kostadelu naiz, Atenasekoa naiz, Greziakoa, eta daramatzat ia 6 urte Euskal Herrian. Etorri nintzen 2015ean master bat egitera, Donostiako Unibertsitatean, eta master horrek eleaniztasunarekin lotura duenez, maite mindu nintzen hizkuntzekin, eta batez ere euskararekin. Nik hasieran hitz egiten nuen ingelesez, kontziente nintzen, hemengo bi hizkuntza ikasi behar dudala, bi hizkuntzak ikasi behar dudala. Batez ere arazo ekonomikoengatik hasi nintzen gaztelaniarekin. Banekien aldi berean ezin dudala bi hizkuntzak ikasi. Orduan, espero izan dut mai on bat gaztelaniaz izan arte, eta gero 2019ean hasi nintzen euskararekin. Nire ustez argi dago. Hemen bakarrik gaztelera badakizu, Euskal Herriko zati bat ezagutzen duzu eta ez osoa. Eta ekintza batzuetan parte hartu dezakezu eta ez guztietan. Eta jende batzuekin hitz egin dezakezu, baina ez guztiekin. Orduan, ez dakit, niretzat oso motza gelditzen da, hizkuntza batekin bizitzea, eta baztertu hemengo zati aian handiena. Zeren kulturaren zati handiena, nire ustez hizkuntza da. Ez dut beste leku batera joan nahi. Bai irakasleen mailagatik, esperientziagatik, askori beldurra ematen diola, mito bat oso zabaltuta dagoelako, hau da, euskara oso zaila dela. Eta euskara ikasi nahi duenari esango nioke hori ez dela egia. Merezi duela hemengo gauza guztiak ezagutzea.